Nola lortu errolda volante bat autoizapidetzen makina batean? Bide honetan, autoizapidetzen makina batean errolda volante bat nola lortu erakutsiko dizugu. Zure lanarekin bakarri joan beharko duzu. Autoizapidetzen makinak gizarte etxeetan eta San Martineko herritarri laguntzeko udal bulegoan daude. Makina hauek zentroaren irekiera ordutegian daude eskuragarri. Ukitu pantailan eta aukeratu hizkuntza. Hautatu erroldagiria botoia. Identifika zaitez eskanerrean nana jarrita. Jarri ahozkora eta sakatu eskaneatu botoia. Zure datuak zuzenak badira, sakatu zuzena botoia. Jaso zure nortasun agiria, sakatu, jarraitu eta aukeratu zer volante nahi duzun. Banakakoa, bizikidetzakoa edo historikoa. Azkenik, aukeratu nola lortu nahi duzun. Posta elektronikoz, imprimatuta edo USB batean gordeta. Badaukagu,